Itxaroborda naiz, Baionan sortua eta Baionan bizi. Berroita hemezortzi urte ditut, uste dut, kontuak egiten baditut. Eta postaria naiz ogibidez, eta idazlea ere ogibide intelektualez. Hori, bi bide horiek izan dira nire bizitzako, nola egan, bide handienak. Hasi nintzen duela 41 urte, Herria astekarian, bertsoak publikatzen dituen eta poemak. Zenta hastapenean pixka bat bertsolaria bainintzen ere. Gero utzi nuen bertsolaritza eta idazteari lotu nintzaion, baina horiek nituen lehen tekstuak publikatu Herria astekarian. Eta Herria astekarian kolaboratu dut kasik 10-15 urtez. Idazten hasi nintzen euskara galdua nuelako eta euskara berriz eskuratzeko. Eta beraz, ene inspirazioak ziren gai erromantikoak, 14 urtetako gaiak, amodiozko istorioak, naturari buruzkoak. Eta ere banituen frantses literaturako miresmen batzu, Rimbaud eta Verlaine eta horien idazkera imitatzen saiatzen nintzen euskaraz. Eta horien hegalpean hasi naiz euskaraz idazten. Erabaki bai, euskarara pasatzea idazteko bai, zenta uste dut eskolan nintzalarik frantsesez idazten nituela poema txibi batzu eta hola. Eta bai, une batez konturatu nintzalarik euskara galtzen ari nintzala bai. Ikastearekin batera nolabait erabaki nuen euskaraz idaztea ere bai. Prozesu hortan momentu berezi bi edo aipatzen alba ditut. Lehenik maiatz aldizkariaren txogera, 1981, aldizkari literario bat iparraldean sortu zena, baina orain Euskal Herri osorako balio duena, denetan irakurtzen aldena. Eta bigarren urratsa bitxia izango bada ere, uste dut Euskadi saria ukan nuelarik gertatu zela. Orduan hasi nintzen nire burua idazle gisa ere kontsideratzen. Ordura arte asko idazten nuen, baina nire nintzen idazle. Ordutik ara gutxiago idatzi dut eta idazle senditzen naiz. Ene lana idaztearen ardatzean biribilkatzen da. Idatzi, molde ezberdinetan idatzi, poemak, bertsoak, oraindik ere zumeit idazten ditut, gai bat ateratzen delarik edo familiako, bestak ditugularik, bertso bat edo beste idazten dut. Antzerki bat ere idatzi dut duela gutxi, eta plazaratu ere maiatz etxean, gero artikuluak hori asko egin dut. Ez da kazetaritza da gehiago kronika egile gisa. Euskal Herrian azken 50 urte hauetan plazaratu diren aldizkari gehienetan iparraldean bederen parte hartu dut. Eta horretarik asko desagertuak dira, dagoeneko. Beraz, horiez gain nobelak idazten ditut. Idaztea da ardatza. Idaztea da ene obsesionea bezala. Neurri handi batean bizitzaren ardatza da. Gauza idazteak eta bere denboran alaba altxatzeak zuen munta, bi gauza horiek. Eta orain idazteak. Espero dut irakurtzeko plazer bat eskaintzen dio dela. Irakurtzeko eta behar bada bere burua inspiratua ikusteko molde bat. Baita ere hizkuntzaren gainean hausnartzeko bide bat.
horiek guztiak. Eta gero irakurleak egiten du bere bidea liburuarekin. Irakurtzen du, bere egiten du, baztertzen du, kritikatzen du, miresten du, bere bidea egiten du liburuarekin, bai. Bere askatasuna badu irakurleak ere, bai. Ene irakurleak imaginatzen ditut pixka bat ni bezala. Gauza komplikatuak maite dituztenak. Maite dutenak gai baten inguruan ondoraino joatea, galtzea eta ez ustegabetarik beren burua aurkitzea. Hora imaginatzen ditut. Eta badakit irakurle mota asko badela. Behar bada, nire kasuan emazte gehiago ere izango da irakurle, eta emaztearen tematika edo homoseksualitatearena eta hori guztiak presente baitira ere. Badalako aire bat nabaritzen dena ene idazkeran. Zergatik ataratze deitu dudan bildumak, biltzen ditu 3 urtez Berriako Mikel Lizarralde kazetarian zuzendaritzapean idatzi nituen Lauazka saileko artikuluak. Artikulu ertainak dira, ez dira labur-laburrak, ez dira luze-luzeak ere. Eta hilabetero hautatzen nuen literaturaren, politikaren eta aktualitatearen kurutzamenduan zen gai bat. Iska bat alako, nola egan, zurunbilo bat bezala literatura ardatz biztan dena beti. Eta uste dut 30 bat artikulu bat direla, 3 urtez ari zarintzan. Eta artikulu horietarik batean, aipatzen dut, atagatzen izan nintzen batek, galdegin zautan, zergatik maite nuen atagatze. Zergatik joaiten nintzen atagatzera, oporrak hartzera. Eta artikulu horretan prezeski 3 arrazoi emaiten izkion, eta uste dut artikulu hori pixka bat emblematikoa dela Lauazka guztian egin ditudan artikuluen artean. Iduridu hasi aurretik oso zaila dela, baina hasian hasi, espiritua beti ala egoten da. Beti ala, beti adi, ze gertatzen den, bai bizitza errealean eta bai eman dezagun aktualitatean. Batzuetan zailena zen enetzat bederen artikuluaren enfokea harrapatzea. Ikustea ze aldetarik ez naizelako kazetari bat. Beraz gauza ahalik originalena ateratzea. Bai eta ere umore pixka bat sartzea. Uste baitut irakurleek ni bezala egiten badute lehen gauzak irakurtzen dituztenak egunkari batean direla iritzi artikuluak. Eta umore pixka bat sartuz irakurleak bere eguna hasten du hiri txiki bat Espainetan. Hori zen ene desafioetarik bat. Eta bai, 3 urtez ari zen naiz, eta utzi nuelarik oraindik ere mentalki bizpahiru hilabetez jarraitu nuen errealitatea eta aktualitatea zerbait idazteko beharrarekin kontsideratzen. Nahiz eta enuen ezer idaztekorik. Idazten dut gehien bat etxean, eta momentu libreak ditudanean. Egan nahi du kasik egunero idazten dut. Ez beti publikatzeko, baina egunero idazten dut. Badut halako sail bat pertsonala eta intimoa gogoetak aier bat bezala. Egunak sortarazten dizkidan gogoetak edo ideiak edo kurutzatu ditudan jendeak edo ukan ditudan solasak biltzen ditut. Ze gerta ere baliatzen ahal bain nituzke zerbait idazterakoa.
Hala hori, egunero bestela, bai, egunero eta etxean. Gero, egia da, gazteago nintzelarik, edo nun idazten nuela. Ostatuetan, hemen Baionako ostatu zonbaitetan, badira, baitut poema batzu, eman dezagun, Pirineo ostatuko koblak edo olako aztarna batzu gelditzen direnak, ara. Baina, etxean nahiago dutala ere, intimitatean, isiltasunean eta... Idazleak behar bada lo gutxi egiten dute, baina nik egiten ditut 7 ordu. 7 ordu, gero lanera joan eta kirola pixka bat, eta egunak oso luzeak baitira bestela ere. Kostatzen zaidana hastea. Teksto baten lehen frasea edo perpausaren asmatzea. Gero bera dator kasik. Lana pilota bat bezala, hartzen duzu puntxa bat, tiratzen duzu eta etortzen da. Eta gero asetzen hauena da ikustea nola garatzen den historioa, artikulua nola bururatzera doan. Zenta beti bertsolariek bezala nik ere pentsatzen dut nola bukatuko dudan. Nahiz eta artikulua hastean ez dakidan nola helduko naizen aurre ikusia dudan bukaera hortarat. Ara, hori da ene desafio pertsonala idazten dutalarik. Literatura mailan, bai, gaietan asko gustatzen zaizkit eskualdeak aipatzen dituzten nobelak. Nobela pertsonaien barnerat ere joaiten direnak, eta hori guztiak biltzen ditu nobela beltzak. Eta gainerat klase sozial ezberdinak ere sartzen ahal dira. Gustatzen zaizkit nobela mota horiek, denak sartzen dituen edo hartzen dituen nobela mota hori gustatzen zait bai. Egokitzen zaizkit neurri batean, batzuetan ihes joaiten zaizkit ere aintzinetik pentsatua ez nuen leku batera. Bai, hizkuntzari egokitzen dira ere, bai. Eman dezagun ezingo dut idatzi pertsonai, adineko euskaldun baten pertsonaia hegoaldeko euskara batua erabiliz. Hor, derrigor, erabiliko dut euskalki bat edo beste. Eta euskalki mailan horietarik hainitz ezagutzen ditut, beraz, hautua zabara dut. Bai, uste dut egokitzen direla pertsonaiak, bai, beren historioari, beren hizkuntzari, beren ingurumenari ere, eta jokoa da batzuetan ingurumenak, hizkuntzak eta jokoak nahastea, eta ikustea ze sortzen den hortarik. Denbora asko ematen dut hausnarrean, ezer idatzi gabe. Hilabeteak eta hilabeteak. Eta gero, balizko nobela horren planoa egiterat pasatzen naiz. Eta planoa hausnartu oraino, eta azkenean idazterat pasatzen naiz. Eta idaztera batzuetan kilometroan, egan nahi dut lehen idazkera dena segidan egiten dutala, pixka bat gelditu gabe eta atzera begiratu gabe. Gero, zuzenketen momentua hori da oso luzea da hori. Oso luzea, bai, oso luzea. Hor, deskubritzen baitira tekstuak dituen hutsuneak edo gehiagikeriak edo desbideratzeak edo oso lan luzea da, bai. Baina batzuetan uzten dut desbideraketa edo hutsa uzten dut, inor ez baita perfektua, Marilyn Monroek egiten zuen bezala. Eta ez du teksto batek baitez bada perfektua izatearen beharrik ere. Bai, eta bai, hori bai, edo
edo kurutzatzen dudan pertsona bat karrikan eta historio bat kontatzen daut. Bai, hori segur. Eta betidanik hala izan da, betidanik egon naiz adi jendeak zer erraiten zidan eta berezikien lanean jendea hainitz ezagutu dut eta langile anonimoa izaiteaz baliatu naiz. Informazioak biltzeko, askotan, bai. Eta nire nobeletan txartzen dut, nik bizi izan ez ditutan gauza elementu hainitz, bai. Bestela ezingo nukena egin. Bai, eta beharrezkoa da. Beste pertsonaia bada. Bada paisaia, bada umorea eta badira egiazko pertsonaiak, bai.